Bukatu dut nire tarta! Tira, amoña Martxelonen errezeta. Ez da koronavirusaren gati bakarrik, Oso garrantzitsua da, sukaldatzen dugunean, dena txukun garbitzea. Bai, Txiribiton, hilean lehortzen nahi naiz, Eixue, tarta lapurtu dut, baina ez dakiz egin. Jan egingo dut, zuek uste duzue txirri konturatuko dela. Tira, sekretutxo bat kontatuko dizuet, baina ez esan inorri. Gaurko jogako saioa oso gogorra izan denez. Nik prestatu dudan tartari goxoki pare bat kenduko dizkiot meriendatzeko. Mirri eta Txiribiton!